A ver, ediziozko Joshua. Hemen, orain, banderak jarri. Orain! Hasiera. Bandera jartuak. Guk ikusiko dugu hemendik, hor dago pantalla. Txikia gaudenez, pues berdin du pizkat. Vale. Bandera jartuak. Jartuak, hori da. Martinen gatik egin. Martin. Bueno, lehenengo, hauek dira, nik sortutako bandera batzuk. Zuk sortutakoak? Tipo, ezin dituzu aurkituko internetik edo lakorik. Vale. Tipo, nik sortutako guztiak. Eta hauek dira, simplemente, pues, kombinazio, bueno, bat bai aurkitu daitek internetik. Baina, dira kombinazio como arraroak, de banderen kombinazio arraroak, simbolen kombinazio arraroak. Eta, sin más, pues, bandera farregarriak. Baina, txoi, benetan ezin dira aurkitu? Osa, nik inventatu ditut. Zuk asmatu dituzu? Osa, nik egitatu ditut. Uste nuen aurkitu zenituela... No, hauek nik asmatu ditut. Osa, dibidez hor, ateatzen da, hijitoen bandera eta ikurriña, eta hori berez, hori interneten dago. Eta ez da, bueno, dati maz Euskal Herria, Nafarroa. Vale. Nafarroa da, emitiko Gabi de la Maza karaoke anagertzen den irudia. Tal cual. Vale, mongo tira, uste dira lau atal, edo hilo tal, bago zerbait. Eta atalako itxa da, tematika baten inguruan. Eman da lehenengoari. Lehenengo sarik ateako da atala. Vale, lehenengo atala. Futbol banderak, let's go! Baleti! Aupa! Yeup! Vale, haik tira, ez man horrenik, Haik tira... Erreala, pau! Vale, galdera totalmente inculta. Nor da jokalari hori? Ronaldinho! ¡Cago en la puta! Hori da Ronaldinho. Nik uste nuen... Egia da que hortzak oso ondo ditu, Ez zela hain zarra. Hortzak ondo ditu, ez? Osa, Ronaldinho ya dago retiratuta. FIFA 06. Ja, nik uste nuen horretik zegoela. Tu si Kings League jokatzen. Pelé se ha lesionado. Baina orain ez dago Ronaldinho altxeko bat, en plan, bere izen antxeko. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. No, dago beste batera Iño ere. Es que si eres de Brasil, Claro. Ez dago beste Iño bat. Rafinha. Pues da aquí, tío, Coutinho. Coutinho, bai. Tío, es da aquí, hay muchos Iño. Coutinho. Claro, porque da Brasil. Bueno, haik dira futbol bandera, tipo, haik dira, estadio batera atera dezakezun banderak, lehenengoa, ez nago seguru, baina, hairako bat, ikusi nun notizia baten. Osa, berez, errekreatu dut, egin dut remake, baina berez aurkitu nun notizia baten, eta dira, sin más, banderak de futbol talde gauzak eta kombinazioak. Vale. Eman lehenengoari. Pum, Barakaldo eta Donetsk. Es que banek egin Donetsk. Donetsk? Hau uste dut aurkitu nola, zela Athletic Donetsk bandearekin. Zer da Donetsk? Donetsk da, tipo, Ukrainiako Euskal Herria. Para que nos entendamos. Rusia sartu den lekuetako bat Ukrainian da Donetsk. Eta dirudienez Donetskeko errepublika deklaratu dute, así que teoricamente da. O sea, berez Donetsk da, como, erdi jende asko, como que Rusiara kontzidatzen du bere burua, baina berez Ukraina da, no sé, porque orain da, eta orduan egin zutena da, izan zen, como, independizatu Ukrainiatik, eta anexatzen saiatu dira Rusiara, baina hor, pues, logikoki, pues, dauz como... Bai. Da como arraroa. Eta bueno, da como oso polemikoa. Eta adibidez, hau Eurovisionen ezin duzu batera bandera hau. Eta hori. Baina, Rusiak ez du nahi Donetsk. Barakaldo gatik. Bai, Rusiak bai. Ezin duzu atera Barakaldo gatik. Es que Barakaldo... Claro, eta da, pues Barakaldo Club de Fútbol salen guztien, o sea, saleak, pues Donetxekin agur bero bat nahi duten... Muy superen. Bat egin nahi dutenean. Un beso, maizio. Vale. Ema dezu bigarrena. Hau be aurkitu baten. Dago argazki bat. Ai, ez dut jarri. Dago argazki bat dagoela. Tipo, gizon oso zaharra eta gazte bat bakoitza. Horrela jarrita eta bandera honekin esabamezen. Baina benetan, ez da, bandera hau, oza, norbaitek fizikoki deko bandera hau. Ez que jarta. Eta, kristonona. Bueno, oza, ondo ikusten, tipo, Ikurriña, Aleti eta Txina. Txinatarra zen? No, ni idea, jo que sé, tío, dau, 194 pixel. Oza, ez dakin orden. Javier. Que va literal Javier. Oza, ni idea, ez dakin orden, baina hori. Da, como oso pixelotan. Vale, eta horrengoa,
Urrengo pizkatarra izan da, hau bai da, urrengo izango da, kombinazion arraroa. Pum. Atlético antifascista. Hau da, Atlético sale guztien artean daudez antifascista guztiak erabatengo duten bandera. Agur bero bat, 0,5 pertsona. 0,6 pertsona. Eta el fondo ya tal, ¿no? Bueno, el fondo sin más. Es que pasó urdinazko daude Madrid, da kamuflatzeko beto. Claro. Rarete. Vale. Bueno, hau guztia... Oraingoz bandera politikoekin ez militarrak. Diustu bideo ikusi dala, no? ¿Cómo que has visto este vídeo? Baina, bideo ez... Hau da l'infoblog, no? Ez daki... Bai. Baina, hau ez da... Nik uste dut ikusi... Hau da bideo bertasun. Por eso, ikusi nuen la pare bat edo eta zen nuen. Va dura de cojones. Osea, ikusi dut Twitterren gizon bat jarri duela, jarri zuela linka bere bideorako. Eta egindala erdibirala. Pues seguro. Bigarren Republika. Vale, orain hasiko gara bandera politikoekin ez militarrak eta... Bueno, ez batzen nolakoak ziren, así que dale, a ver si no es lehenengoa. Hori bai. Herri batasuna, agenda 2030. Tu poca broma, hori... O sea, literalmente Bildu, O sea... Literalki Bildu. Hada Bildu hartu dezake... Hau da, Euskal Autonomia Erkidegoko eskuntza kurrikuluman sartu duten bandera total, O sea, kompetentza guztietan aipatzen da agenda 2030. Claro, baina, es que honek zentzu asko dauka, zuk esan zenuen, ez? Porque hau nik entzun egin zaitu eta hau makinatzen. Agenda 2030ko bandera originalak ditu koloretsuak marko moduan. Claro, hori da, como... O sea, hau ez da fusio aleatorio bat, o sea... Claro, da simplemente estetika gaitik, que gero berez... No, eta gainera zentzua dauka, ez? Bueno, ez dakit, herri batasuna oraindik legala balitz, erabiliz ezake. Bueno, ez dakit. Gauza da, vale, mendik aurrera, dauz bandera asko izango dienak hipotetikoak, es decir, pues adibidez, herri batasuna orain ez da existitzen, eta ez da existitu inoiz bez, agenda 2030 existitu den bitartean. Osa, inoiz bez ez dira kointziditu, baina, egin ditut gauza hipotetiko batzuk de, nola izango litzateke, hauek biak batera egongo balitz. Vale. Igual que Atlético eta antifascistak inoiz bez ez dira batzuk. Por lo que sea. Suba eta ura. Claro, tal cual. Ema. Pum. Bueno, literalmente PNV, Benetako bandera, ahora PNV y Benetako. Hau internetetik atera. Bai, hau bai aurkitu nola internetetik, ez dakit nork igozun, este es histórica, de verdad. Eta hori, PNV-re benetako izaera... Espainiara alderdi jeltzalea. Espainiara alderdi jeltzalea, tal cual. Ya está bien, Ondo egin dago, No, es que tal cual, bai. Y además, gainera, erdia, ¿sabes? Hau da remakea, dau como kalitate honean. Txatu nintzen hor jartzen, pixel asko Mila No, edo gehiago, Eta hori, gainera handia jarri duzu, Bai. No, ondo ikusteko. Eta hori, pues ya está. Esto si nahi baduzu jatzen zara a Ferraz, horrekin. Bai, horrengoa? Esto dago estat? Marrano Tu, es que gainera... Hau da Albaniako leste, igual? Bai, no, es que gainera nire gertatu... Es que asko Dua Lipa. Horregatik txalotu behar da. Dua Lipa da tripagainakoa, confirmado. Es que gainera, egun batean, Santutxun, dau pertsona bat dekola bere balkoian, arrano beltza, baina fondo gorri batekin. Bai. Horia beharran gorria. Eta claro, nik lehen aldiz ikusi nuen bandera hori, izan nuen, ostras, Dua Liparen fan bat Santutxun, que loco. Eta... Que locura, Eta, claro, joan nintzen argazki bat ateratzera, eta gero konturatu nintzen de, ostras, arrano hori... En plan, ez de konbi... Moztu diote bat, Claro, moztu diote rollo aurpegi bat. Eta gero galdetu nion... Bueno, galdetu nizuen zuei, eta landerrak esan zen, no, es que... Actually, ez dakite zein zen fotoko kolorea, orduan. Teorikamente gorria izan berko litzateke, baina... Telesforo Monzonek aukeratu zuen horia. Eskerrik asko, Txomin, bueno,
nola Txomin, esperaciones Txomin. Esperaciones Txomin. No, literalmente hortik atera dut, Hau da, esperaciones Txomin type a date. Hau bidali berdio. Bueno, urrengoari ikurriñak, bale, klasiko. Batoz, ikurriñak tuneautak, ikurrin bereziak. Arabaik, pues, sin más, beda, euskalduntasuna espresatu nahi baduzu, eta gero, honekin batera, beste sentimendu edo osak esperaz nahi zituzunean, pues, ikurrin bereziak sortu ditu. Zer bat atal daude? Hau, horrezko atala, eta gero laugarren atal bat. No, eske dinot... Bueno, hau guztia bideoan da, orduan editatu nahi baduzu, tipo, ez ikustea zertxo bai, pues ez da. Ja, horregatik. Osa, sobre todo laugarren atalean. Bueno, horrengoan. Jakin nuen, noiz hasiko ziren agertzen gau. No, momentuz ez, momentuz ez. Eman. Ez dut ikusten buruarekin. Errekreazioa, hau da berez, oza, hor dagoena, kostatu zitzaidan egitea ondo ze, arrara da egitea lo de elom eta egitea como lo de kanpotika, bueno, sin más. Que dekor, bueno, ondo geratzeko eta ondo egoteko guztia, bueno, letxea i... Hau da, purbat ikurriña espirituala. Ba, hori. Onduari buruz jakin nahi baduzue ikusi Durangoko Azoka 2 bloga eta hor asko ikasiko duzue. Eta hor hortuko zuen zergatik bandea hau da, la puta hostia. Eman. Pum. Konfederazio. Hau baitere, ikusi dut, hor, indorretik ikusi dut. Azena hori horiek ez dira lanetoko bakarrik. Zer da lo de konfederazio? Hau da, tipo, como estatu batuetan dagon bandera, da konfederazio bandera, da bandera como bat, baina lehen segona, loko zerbait, eta da como si hemen ateako bazenu el águila franquista. Esklabitudea den... Ez duten nahi esklabitudea legalizatzea. Eta berez honelako antzeko presida da. Eta gaur egun estatu batuetan jarraitzen da bandera hori ateratzen. Bueno, bai. Los pedazos racistas bai. Definitivamente bai. Racistak bai. Eta horrelakoak. Eta norbaitek igual, hau bakarrik da, sentimenduak espesatzeko. Eta nik ez dut juzgatuko zer escuchamos pero no juzgamos. Hau da, Raik esala esaten du. El vídeo más tranquilo de escuchamos pero no juzgamos. Confederación eta ikurriña. Literalmente. Bai, potente. Eta horrengoa? Horrezko mentziak. Naziak. Vale, hauek dira naziak. Hauek dira berez. O sea, nazi hitza ez da en sí ya como censurable. ¿Qué va? ¿Qué dices? Bai. Hau da, hau ikusi baduzue esperaciones Txomin, hauek berez dira, uste dut, bueno, ez dago seguro, agian bai, dira, euskal naziak. Bai, proto lauburu, Hori, hau da, como, naziak egon baino lehenago pusatzen da, Euskal Herrian asko erabiltzen zala esbastika, zeberez laburu bat bezalakoa da, eta, pues, sin más, momentu horretan jende asko erabiltzen, talde asko erabiltzen nahi ziren esbastikak eta haien artean naziak, eta orduan, bueno, azkenean horrekin konektatu dira, baina, bueno, sin más, errepresentatzeko, pues, behatxo grafia dago, eta justo dauz, como, bila gauza horrelako euskaldunak eta esbastikekin, eta, bueno, Osa, hauek, por lo que saioan ziren a la División Azul. No, berez hauek ez dira naziak. Ez. Dira euskaldunak. Hau da como bastante pagano, simboloa, Osa, naziak egon baino lehenago. Nahiko pagano. Vale. Naziak egon baino lehenago, tipo, laburu bat desala. Bueno, es que nahi ikusuko laburu bat. Bai, ni hau ikusi dut interneten, Bai. Ja, berez, a ver, gauza, es verdad, batzuk da, banderazko dauz interneten, en verdad, lehen esan dudala, nik sortuakoak direla, baina beno, ezen beste. Hau, de hecho, esen un erabili Nightcore bideo baterako. Bai, eta hori, pues sin más, bandera, nazia, baina laburu batekin, esbastika... Esbastika beharren laburu batekin. Osa, sin más, ez deko gehiago hori. Pues euskal nazien guztientzat, para que lo usen. Eman den horrengoa. Este pitido, Ala. Bai, da. Vale, hau da, hijito en bandera, bai, bereizteko como kurpil bat, en plan, rueda de carro. Ose, berez, uste usupatzen dut dela, como tipo, porque hijitoak joan ziren asko hori nomadak eta haien karro handiek eta zaki zer. Eta horregatik dako como simbolo hori, eta aldatu simbolo hori por eguzki baltzaekin. Eguzki beltza, dela como simbolo nazi bat. Eta sin más, pues no sé, la combinación en plan, harto.
Es que pega. Es que hau ez dakit igual dezaketan. Claro. Bueno, hemen ja, zure nahi bauzu zentzuratu guztia eta jazta. Bueno, haupa ikusle maite hori. Sin más, zue jakiteko laugarren atal bat zegoela, Martiek prestatutako laugarren banderen atal bat, baina bandera oso, en plan, se pasaron de jarto, ¿vale? O sea, Martín, hau entzuten bazauz, hau ezin nuen publikatu, o sea, zuk bazenekien ezingo nuera publikatu. Zure azalpena ez da bez, en plan, zentsuratu behar nituen hitz gehiegi. Orduan, erabakitut guztiz kentza. Norbaitek kuriositatea bade kontsuteko, jo que se, eskatu iguzue gure sare sozialetatik eta pasatu aldizuet, en plan, censura mode edo audio bat. Es que ez dakit. No, en verdad ni eso, o sea, que perezote gauza gehiago editatzea. Baina hori. Fin del comunicado. Jarraitu dezagun saioarekin. Eskerrik asko. Baite egin nahi nun. Gauza bat, komentario batzuk gauza ideia gehiago. Israelekin espero nuen zerbait. Claro, ni egingo nun Israel esbastika batekin Daviden izarra beharrean, baina bilatzen baduzu Israel esbastika Googlen, bilatu Israel esbastika Googlen, eta atatzen zaizu. En plan, así de sencillo, Israel. Orduan esan duen, ¿pa qué? No, ni me va a molestar. En plan, joaten zara, argazketara eta lehenengoa. Pumba. Bandera real. Esto es real. ¿Cómo? Claro, que si pones Israel bandera real. No es real. Bueno, eta... Vale. Ja, hori pentsatu... No, eta ikurriñarekin. Ja, Israel, ja. Iñarritu flak. Es que gauza de Israelen bandera zuelik bi kolore de kola. Eta orduan zaila da, porque ikurriñak hiru kolore gabitzen ditu. Ja, baina... Osa, egin daiteke, pero... Porque, claro, erabiltza Daviden Izarra... Asko desitxuratzen da, yo creo. Daviden Izarra erabiltzea bakarri, porque Daviden Izarra ez da bakarrik Israelen. Bueno, pero erabiliko nuke. Si... Hori egitekotan erabiliko nuke, Hostia, tu. Hor eskuban dagona? La cruz de no sé qué... esbástica eta las SS. Hostia. Esta ikusten, Bueno, no sé, ikusiko baina, ikusten ari gara bandera de... Zek bilatu, Israel esbástica, eta... ondo pasatu. Eta bueno, ez dakit, igual deko zuen ideia gehiago, eman, kombinaketa horrelako, como, con este rollo, jarto edo horrelako zerbait. Ez dut erabili bandera LGTB-rik edo... Claro, bandera LGTB, bueno, tokazu herri batasuna, ez? Ja, pero bereiz ez daki nola kombinatu. Osea, berri batasunaren kolorekin, pero, ba... Yo que sé, orain modan dagoen Venezuelarekin, zeo zer sartu al zen. Sartu du. Ahora somos Venezuela, zen República. Ya. Eia. Somos Venezuela. Edo, te lo juro que nik esango nuen oso nongo zan, oso barregar izango zan, Donetsk sartu balu baina ez dut uste. Eta lehenengoa... No, lehenengoa. Lehenengoa. Pues berez gertatu da, que eskatu dutela ez daki nork, FIFak izun bat jartzea ez daki nori, aterasun bandera hori aletirekin. Samamesekin atera zuten. Edo bandera sin más. Donetsk eta Lugansk. ¿Lugansk? No, Lugansk. Da un poco francés, ¿no? Lugansk. ¿Qué dices? Irá Lugansk, hombre, hablan, bai. Bueno. Eta hori ez daki beste ideiarik, ez gauzarik.